Gaur argitaratu da Estatuko Aldizkari Ofizialean errenteriaren izendapena eremu tentsionatu gisa. Jakitun gara neurri honek bakarrik ez duela errealitatea irauliko, baina etxebizitza funtsezkoa da herritarrentzat eta erantzunkizunez eskura ditugun tresna guztiak erabili behar ditugu eskuragarriago egiteko. Ulergaitza dena da, herritarrentzat hain premiazkoa den gai batekin, legeak ahalbidetzen dituen tresna guztiak ezin aktibatu ahal izatea, udalerriz gaindiko instituzioak ez direlako gai izan euren lana egiteko. Izan ere, gaur jakin dugu referentziazko prezioen indizea ez duela jakitera eman Etxebizitza Ministerioak, etxe jabe handien eta 5 urte baino gehiago alokatu gabe egon diren etxeen prezioak zehazteko ezinbestekoa dena. Eta beraz, eremu tentsionatuaren izendapena hankamotz dator. Edonola ere, guk etxebizitzaren alorrean lanean jarraituko dugu, etxe hutsak mobilizatuz, gaur egungo parkea birgaituz, babes sistemak sendotuz, eta etxebizitza publiko gehiago eraiki dadin sustatuz. Eta ildo horretatik, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu dagoeneko errenteriako udalak lagatu dizkion lursailetan abiatu ditzala etxebizitza publikoa eraikitzeko lanak, eta aurreratzen dugu baita lanean ari garela Otsaileko udalbatzara etxebizitza turistikoen baimenen inguruko moratoria proposamena eramateko.